Gaurkoan Santiagotarra klubaren instalekuntzetara hurbildu gara, uda nola pasa duten eta datorren denboraldia nola ikusten duten gertutik ezagutzeko. Eta horretarako gurekin Jone Otaño dugu eta datorren denboraldiaren inguruko detaileak emango dizkigu. Kaixo Jone, konta iguzu, ze helburu dauzkazue hurrengo denboraldiari begira? Denboraldi ezoikoa izango da, ezta? Bai, kaixo egunon. Bai, berez gauza batzuk programatuta dauzkagu momentuz, baina egoera ikusita ez dakigu nola joango den denboraldia. Printzipioz guk berdin jarraituko dugu, aldegunean entrenatzen jarraituko dugu eta txapelketak jartze dituztenean preste egongo gea hor lehenengo postuetan egoteko. Arraunaren sekzioan adibidez ikusi dugu lehenengo txapelketekin hasi zaretera udako etenaldiaren ostean, ezta? Bai, hori da, arrauna da talde bakarra txapelketetan dabilena eta hori momentuz bi txapelketa edo 3 egin dituzte eta orain geratzen zaizkie iraila bukaeran Euskadiko txapelketa eta Gipuzkoako txapelketa Legutianen izango dela eta urriaren bukaeran ere Legutianon Espainiako txapelketa ospatzeko intentzioa badago behintzat. Ez dakit iritsiko garen edo, baina behintzat hor gaude bai. Eta beste sekzioetan, hau da ur lasaietan eta ur lasterretan nola ikusten duzu denboraldia? Ur lasaietan badago programatuta ere munduko kopa bat, selekzio frogekin dabiltza hor bueltaka, baina oraindik beraiek ere, kirolariek ere ez dakite ziur nola joango dian selekzio froga horiek eta ez dago ezer ziurtatuta. Eta ur bizietan berdin, momentuz jarraitzen dute entrenatzen, Klara eta Ander Elosegi eta Joan Crespo dazkagu hor topera entrenatzen, Pragan egon dia orain. Eta programatuta dagoena, hori Europako txapelketa da, irailaren 18 eta 20an. Txapelketen egutegia guztiz argi egonez arren, gutxienez, entrenatzen jarraitzeko asmoa duzu, ezta? Bai, datorren asteburuan adibidez, Aizpea Gonzalezek Europako txapelketa dauka, eta gu berdin gabiltza, aldugun heinean entrenatzen eta topera. Hori galdetu behar nizun, klubeko sekzio ez gainera, badituzue klubean Espainiako selekzioarekin kontzentratuak dauden kirolariak ez Europako txapelketak prestatzeko. Bai, horiek ez dute geldialdirik egin. Jarraitu dute entrenatzen, hori azkeneko momentuko aldaketak daude, txapelketak egon daitezke ez, baina beraiek jarraitu behar dute. Maila oso altuetan dabiltza eta ezin dute ez da egun bat ere geldi egon. Eta imaginatzen dut klubean, bai entrenamenduetan, zein txapelketetan, segurtasun protokolo zehatzak jarraituko dituzuela ez, krisialdi honen aurrean. Bai, hori guretzat garrantzitsuena da, ze azkenean edozer positibo edo alerta egonez gero berriz gelditu behar dugu eta hori oso txarra da guretzat. Eta ez dakit nola pasa duzuen uda, adibidez udako ikastarorik egiteko aukerarik izan ote duzuen? Bai, egia esan, aurten demanda izugarria eduki dugu, baina hori, beste urteekin alderatuta, taldeak txikiago egin ditugu, begirale gehiago jarri ditugu, eta orduan koordinazio on bat eginez eta begiraleen lantaldearekin egia esan oso lan interesgarria lortu dugu eta datorren urteetarako gauza positibo asko atera ditugu. Ikastaro ez gainera ere, Bidasoa ibaian zehar piragua irteerak egiteko aukera eskaintzen duzue, ez dakit eskaera handiagoan aberitu duzuen uda honetan zehar. Egia esan, kuarentenaren ondoren pixkat izututa geunden, pentsatuz jendea ez zala etorriko edo bildurra egongo zala edo, baina gure kasuan kriston demanda eduki dugu eta lan pila eduki dugu udara hontan. Eta egia esan, guretzat, ohore bat izan da ere jendeari aukera hori ematea ez. Gure kirola azkenean oso egoera honetan oso bakarkako kirol bat da eta jendea asko animatu da. Hortaz gain ere, Bidasoako jaitsiera egiteko aukera eskaintzen duzue, ez dakit jaitsiera hori egin aldi izateko, baldintza berezirik behar ote den, kirol errendimendu berezirik edo? Ez, berez jende asko dator, inoiz ibili ez dana. Hortan ez dago arazorik. Taldeak txikiagoak egin ditugu aurten, baina berez fisikoki edo ez dago arazorik ibaia jaisteko.
Eta ez dakit nabaritu alduzuen adibidez, Irungo jendea edo inguruko jendea gehiago animatu dela bertako ekintzak egitera, hau da turismo nazionalaren aldeko joera hori ikusi dugu, eta ez dakit bertako jende gehiago jaso duzuen. Bai, hori gure kasuan adibidez, guk dauzkagun bezeroak guztiak hemen ingurukoak dira. Orduan aurten jendea mugitu ez danez, honea etorri dira guztiak. Primeran Jone, mila esker zure itzengatik.